Pixarren jaiak zenbat eta ondiago, zenbat eta ikusgarriagoa, hainbat eta egokiagoa dira. Idazkera grafikoa bezala, begietarako eginak dira. Eta begiek altua eta handiago dute. Begiek izbatean espektakuloa maite dute. Euskaldunon jaia ordea belarrietarako egina da. Soinuan irizpena helmena da haren muga. Gaur, Luis Pantenturo, gaur teknologia berriei eta sare soziali esker boterearen begia nun nahi agertzen dira. Eta erregen bidaz batek bezala, ukitzen duten guztia espektakulo bihurtzen dute. Euskaldunon jaia espektakulo bihurtuz gero, euskal jaien barnean, programa alternatiboan, noski, sarlitezke, baina horrela, euskaldunon jaia bere almen guztia galduko dute. Hori zaiesteko, jaiaren eremuan sartzerakoan, reproduzio tresna eta tramankulo guztia itzaliko dira. Atarian. Hor, gertatzen dena, osea, jaia, gertatzen dena, jaiaren parte hartzaile, baino ezin dute dastatu. Ezin da grabatu, ezin da gorde. Bakarrik, oroimenean, gorde daiteke. Ez gara biltzen euskalduno besteek ikus gaitzaten edo munduroaren aurrean bagarela aldarrikatzeko. Biltzen gara intimitate osoan. Sakratuak eskatzen duen intimitatean gure komunitatean zorten. Horrela, boteraren begien interfekzio eta interferentziari gabe, euskaldunon komunitatearen oroimen akustikoa osatuz joko da. Liburuen debekuarekin loturik dago debeku hau. Baina debeku hau hil edo bizikoa da. Sare sozialen boterea izugarria da. Adierazpen guztiak espektakulo bihurtzeko. Hori, gertatuz gero, akau euskalduno jaia, akao euskalduno komunitatea. Beste ezaugarri bat, jaiaren ezaugarri bat, jaiaren gurpila errepikapena. Behin nazizkero, euskalduno jaia behin eta berriro errepikatuko da, amaika euskaldun dauden bitartean. Horrela, jaiaren betiereko itzulera ziurtatuko da. Jaiaren gurpila, etengabe giratu behar da, boterearen gurpila sortzen duen nahaspilari aurre egiteko. Diruaren gurpila beti berria, baina azkenean beti berdina, beti kaka zaharra errepikatzen du. Jaiaren gurpila ordea, bertsolarien antzera beti berdina. Itxarramena eta etorkinen harrera, baina beti berria. Paiazoen historioak, bersoarien berso bezala, inoiz ez dira errepikatu. Horregatik, euskaldunon jaiaren maiztasuna zehatzeak garrantzi handia du. Euskaldunon jaiaren maiztasuna handia izan behar da. Litekena da maiztasun ideala, osea, periodizitatea ideala urtean behin baino gehiago. Behintzat urtean bitan. Eta urtean bi aldiz. Eta zenbat eta gehiago, hobetu. Zarea. Beste, jaiaren zaretzeko prozesua ulertzeko gure esku proposatzen duen ereduarekin konparatu behar da. Gure esku nazioaren eremuan jokatzen da, hau da boterearen eremua. Eremu horretan handia nagusitzen da. Horregatik zaretze horren helburua ekintza erraldoi sortzea da.
gero eta ikusgarriagoa litzateke zaretze prozesu horren konsigna. Gero eta intzungarriagoa litzateke ordea euskaldunon jaiaren lemoa, lema. Helburua ez da jai erraldoi bat antolatzea, euskeraren ahotza zirriktu guztietan entzunaraztea baizik. Lehenengo zaretzea funtzean vertikala da, goitik eta urrutitik ikusten dena. Jaiarena berriz horizontala, behetik eta gertutik entzuten dena. Edukizikatzen gure esku modeloa, logikoa da, estatuaren eremuan, gero eta ikusgarriagoa, gero eta handiagoa, gero eta ekintza erraldoiagoak sortu behar dira, boterea lortzeko. Baina justu jaiaren, komunitatearen eremuan, norabidea kontrakoa da edo ezberdina da. Gero, nolabait, gero eta txikiagoa. Ez da txikiago, igual ez da itz egokiena. Baina bai, ez da adibide batekin elurteko da. Elburua ez da Donostiar guztien jai erraldoi bat antolatzea. Azten bada aldezarrean jai bat antolatzen, elburua da, gero beste auzo batean jai hori zabaltzea. Gero eta txikiago, ez da gero eta hundiago. Zabaltze da horizontala, ez vertikala. Bueno, eta gero, jai eskolak, eskolun jaia bermatzeko, nolabait, berso eskolak eta bezala, jai eskolak, ja, gutxi faltan, berri honak. Jai eskolak antolatu behar dira. Zergatik, jai horren inguruan, auzo eta herri bakoitzean, nolabait, artisten talde bat osatuko delako, orduan, artisten talde horien artean zare bat osatuko da. Eta artista horiek prestatzeko beharrezkoa da jai eskola bat, berso eskola dauden bezala. Idazkera oro bere eskola sortzera behartu dago, desagertu nahi ez badu. Bertsolariek egiten duten bezala, jai eskolak sortu beharko lirateke. Eskola horretan jaiaren zaindariak eziko lirateke. Eskola horretan jaiaren historioak asmatzen eta sortzen ikasiko litzateke. Ez da imaginazio beroa izan behar, paiazo talde horietatik euskal kulturaren suspertzaileak eta berritzaileak aterako liratekeela konturatzen. Talde horiek herriz herri eta auzoz auzo euskaldunon komunitatearen zaretzea bultzatu eta bermatuko lehen lukete. Eta bukatzeko behetikoa. Maila igotzea katalizatzaileen eraginaren metafora da. Jakina denez, horiek bizitzaren prozesuak errazten eta azkartzen dituzte. Katalizatzailerik gabe bizitza ezinezkoa litzateke. Enten mirarik egiten, baina haiek gabe bizitzaren miraria ezinezkoa litzateke. Gauza bera gertatzen da euskaldunon jaiarekin. Erluke mirarik egingo. Baina ezin horri esker, jai horri esker, ezinezkoa dirudiena litekena egiten da. Hori da, ezinezkoa zirudiena litekena bilaketan da. Beti gora hori da eredu iraultzailea politika egiteko.
estatua beti gora eraiki eta antolatzea izan da mugimendu iraultzaileen eta helburua ametzen. Tamalez, iraultze. Boteraren bidean itxaropena jarriz, goitik bera aritzen bukatzen dute beti. Hori baita boteraren bidea. Boteraren bidea goitik bera delako. Gure estatua beti gora sortzeko komunitatetik hasi beharko dugu. Nazio askea eta estatus subiranoa lortu nahi izan ezkero, lehenengo pausoa, komunitatea antolatzea eta eratzea izango da. Hori egin ezean, estatua gure kartzela bihurtuko da, eta harriak kentzera kondenaturik egongo gara beti. Euskaldunon komunitatea osatuz gero, gure ibaia nabigagarri bihurtuko litzateke. Ibai hori gure nazioa, Nafarroa edo Euskadi. Ur maila igo ala, Nafarroa eta Euskal Herria gero eta gehiago berdintuko dira. Eta nazioaren ibai zabal horretan, gure estatus subiranoa aurrera gure da. Komunitate hori sortu zen Euskaldunak, naiz Nafarrak, suspirio utzean biziko gara. Euskaldunan jaia egin ezkero, ostera, suspirioa buskario utza bilakatu. Eta, ikusi, mendizalea.